Triqui-traca, triqui-tron. Triqui-traca, triqui-tron. Triqui-traca, triqui-tron. Triqui-traca, triqui-tron. Carramalán, chipa, carramalú, chipu, carramalú, chipu, carramalán, chipa, chipu, carramalán, chipa, carramalú, chipu, carramalú, chipu, carramalán, chipa, chipu, chipa, carramalán, chipa, carramalú, chipu, carramalú, chipu, carramalán, chipa, chipu, carramalán, chipa, carramalú, chipu, carramalú, chipu, carramalán, chipa, chipu, chipa. Cachurri milipam, cachurri milipuchi, cachurri milipam, tachori la camora, shubani morila. Cachurri milipuchi, cachurri milipam, tachori la camora, shubani morila. Cachurri milipuchi, cachurri milipam. Carracachuchi chimacula, chete te bolicho, trala la chulita morrita. Carracachuchi chimacula, chete te bolicho, trala la chulita morrita. Carracachuchi chimacula, chete te bolicho, trala la chulita morrita. Carracachuchi chimacula, chete te bolicho, trala la chulita morrita. Cachurri milipuchi, cachurri milipam, cachurri milipuchi, cachurri milipam, tachori la camora, shubani morila. Cachurri milipuchi, cachurri milipam, tachori la camora, shubani morila. Cachurri milipuchi, cachurri milipam. Coco la bichola no lo purrica la momo muchaca la cabeza tuta cocorro pucha cha cha. Coco la bichola no lo purrica la momo muchaca la cabeza tuta cocorro pucha. Coco la micholo lo burrica la mumu muchaca la cabera tuta cucurucu sha sha sha. Coco la micholo lo burrica la mumu muchaca la cabera tuta cucurucu sha. Cachurri milipuchi, cachurri milipa. Cachurri milipuchi, cachurri milipa. Tachori la camora, shubani morila. Cachurri milipuchi, cachurri milipa. Tachori la camora, shubani morila. Cachurri milipuchi, cachurri milipa. Arratsaldeon, Tolosa, zer modu zaudete? Ai, ederki, guere oso gustora gaude. Gaur ere zuekin abentura zoragarri bat konpartituko dugulako. Auskal Honora bidaiatuko dugun, agian Alaskara, edo Patagoniara, edo agian Mongoliara edo, ez dakit. Baina gauza bat oso argi daukat. Seguru ederki pasatuko dugula denok elkarrekin. Geldior, Kristina! Kristina ez, Maitane. Nola demondre pasa behar duzu ondo, ni tartean ez banago. Oi, Jesus, Pepito, barkatu enekin nahin parranda zalea zinenik, eh? Nola... Bueno, Euskal Herriko jai guztietan neu izaten naiz errege. Katxondeo zer den, Lesterrek eta biok asmatu genuen, jolin. Bai. Bai, bonbai. Festak ez dauka sekreturik niretzat. Zeledon eta Mari jaia nire kuadriakoak dira. Lagun minak, anai arrebak.
Jesus Motel, hoi da marka? Ni naiz Jesus, ni Pepito naiz. Eta nire alaitasunarekin agertzen naizen bakoitzean, mundu guztia dantzan jartzen dut. Ara, nordabilen hemen, sekulako plastada ematen. Pepitxo, txoropitxo. Aizu, errespetu pixka bate. Basajaun baten antzera sartu zarenean, exhibizio ederra egiten ari nintzen nire ritmo magikoa erakutsiz. Noski, normala da zuk buruko mina edukitzea. Musika etzelako gorilentzako asmatu. Lasai, tira. Begira, egia esan, musika gauza zoragarria da, bai. Eta musika tresna bat zuren soinua ederra da, ederra baino ederragoa, hori bai. Bai, eta adibidez, txirri? Adibidez? Pianoa adibidez. Pianoaren soinua hain da gozoa, hain alaia, Eta zer diozu adibidez? Adibidez, danborra. Danborraren zaratain jongozena. Eta bibolinaren kantu ez dia urretxindorraren naren tankerakoa. Ondo da, aski da. Ni banoa hemendik, nire arte iraintzen ari zareteta. Segin ospe hemendik, opena! Txiribitonek ipurdiko emango dizu bestela. Aizue, baina ez zaitez hain gaiztoak izan. Gizajo azkenean aserratu egingo da? Joan zaitez berarekin, Eta emaiozu paspirina bat. Bai, zoaz nego duzu berarekin. Bestela kokolonek trenik gabe utziko gaituta, Beno, baina ziur ongi portatuko zaretela? Zintzoak izango gara baina, Sinosukeren antzera! Zoaz lasain baitane, asko jota ere, kantuan egingo dugu, eta kitxo. Hori, gora rock and rolla! Errepikan aizeak erantzun, mendi artean dagoen indarra, bizitzan nahi nuke beti entzun. Gure burura etorrita esan, errepikan aizeak erantzun, mendi artean dagoen indarra, bizitzan nahi nuke beti entzun. Laran lara, laran lara, laran lara, laran lara. Hori
Lotxabakoa, narru sendoa, Pepitxori trampa egin nahian, Baina, zer egin dut nik, Zer egin duzun? Eta galdetu egiten du gainera. Mari sorgina. Nola duzu izena? Galaxi. Garazi? Ez, Galaxi. Zei zen itxusia. Oraintxe ikusiko duzu. Etorri. Begira, erruberak zituen makina zar batea igo naiz eta... Jakina, trenean igozara pantxo, erregina baten antzera. Bai. Eta bidai txartela zer? Etxean aztu alduzu. Bidai txartela? Bai, txartela, biletea, tiketa, baimena, pasaportea, derrigorrez erosi bar duzu rekontxoliz. Rekontxoliz? Rekontxoliz. Rekontxoliz. Ara, bileterik erosi ez, eta gainera adarra jotzeko gogoaz dabil. Isuna jarriko dizut. 20 euro. Hori da, 20 euro. Baina. Zu, ergela zara. Gainera, kasko horrekin, arropa horiekin. Beste planeta bateko ematen duzun, eska. Bai, beste planeta batekoa. Zoro etxeko ideitu beharko diet. Aizu Garazi, zu itxaron hemen. Ez mugitu, ni bere alagator, Gizon hau arraro xamarra da, Mundu honetako denak dira horredako arraroak? Ba, ni berez xamarra naiz, bai. Arrazoia zuen, beste planeta batetik nator. Kontatuko dizuet nire istorioa? Ni Galaxi naiz. Oso urrutitik nator. Honaino iristeko, 3 milioi argi kilometro egin behar izan ditut. Oso bidai luzea izan da, baina denetik ikusi dut. Konstelazioak, sateliten orbitak, zulo beltzak, izaruxoak. Oso bidai luzea izan da, baina oso polita. Zuen mundu hau berezi xamarra da. Ez du nire planetarekin antzik, Ni eta nire familia Atenea izeneko galaxi batean bizi gara, Kukua izeneko planeta batean. Zuen erarekin konparatuta, Kukua puxtarri bat ematen du. Ez, azeituna bat. Ez, molekula txiki bat. Eta urdina izan beharren, berdea da. Berde dizdiratxua. Gaur gauean, zerura begiratzen baduzue, antxikusiko duzue. Urruti, berdea. Gure etxe bizitzak luma berdez eginak daude, berde dizdiratsuak, eta txorien itxura dute. Horrela, bizilekuz aldatu nahi dugunean, hegoak zabaltzen ditugu, eta egan joaten gara leku batetik bestera. Dagoeneko satelite guztiak, eta planeta guztiak, eta galaxia guztiak ezagutzen ditut. Eta orain honetan, zuen mundu ere honetara bidali naute. Baina urruti zaretenez, etxe bizitza aparkatu, eta espazio ontzi batean etorri beharra izan dut. Beno laguntxok, lanean hasiko naiz berehala. Zuen izaera eta ohiturak ezagutu behar ditut lehen bailen, gero nire planetara joango naiz, eta dena kontatuko dut nire nagusi gorenari. Momo du izena, eta nire zain dago. Bena dagoeneko badakizue zertara etorri naizen, zein den nire zeregina? Ni Galaxi naiz, Kukua planetatik datorren espioia. Bena, badakizue zertara etorri naizen, bai? Baina zuek gorde sekretua, ez inori kontatu, Are gutxiago, makinista erretxin horri, bale? Bai, gordeko duzuen nire sekretua? Lagun honak zarete. Beno, gero arte eta xilike. Agur. Garazi. Non zaude? Non sartu ote da inuzurti hori? Zuek ikusi aldezue? Ondo da. Baina berriz ere bidai txarteli gabe harrapatzen badut, zoologikoan zerratuko dut. Tximino eta hipopotamoekin. Zer, Pepito? Berriro ere zala apartan.
Nire trenean, bidai txarteli gabe bidaiatzen ari zen polizonte bat harrapatu dut. Baina jokume horreki ez egin dit. Beno, orduan, akau arazoa, ezta? Ara? Eta zu zer, mozorro festa batera zoa zala? Nire lagun bateko paritu dizkit, mago paregabea da bera. Bai, zera, afizionatu bat izango da, seguru. Ni ere magia kontutan aditua naize. Orain dela aste gutxi batzu, munduko mago guztien joko olimpikoetan izan nintzen. Bazter guztiatetik etorritako artistak zeudenan. Madagaskarretik, Txinatik, Las Vegasetik, eta denak, hau zabal-zabal ikutzen dituen nire almen liluragarriekin. Tira, eta orduan, egingo atzen nuke orain erakustaldi bat, orain guretzat hemen. Jakina. Orduzun txister horretatik, untxi bat aterako dut dida batean. Txirrista txingo. Txirrista txungo. Ikimilikili-klik. Hau zauntxia, hau zuen azkarri bala. Tira, gezurra irudi, hain handia eta hain koldarra. Zuek etzarete izutu ez da? Ez, poste naiz. Ai, opari polita egin den ere lagunak, Trenean etorri den mutil harrigarria da, bera. Mago paregabea. Ni behintzat txundituta utzi nau. Eta Marcel dauka izena. Eta gian denon artean deitzen badiogu Marceli. Zuen ganara etorriko da bere jakituria itzela erakustera. Ia 1, 2 eta 3. Marcel! Marcel! Kaixo. Ideia, laguntza behar dut. Zu? Ez. Zu? Ez da ere? Zu? Bai? Txaloak, etorriko da! Ideia, hemen jarri. Kartak! Nastu! Nastu! Bai? Ideia, karta hartu. Ja? Erakutsi. Mendikan. Ikusi! Hiruko bihotzak. Ideia! Izena. Gogorra. Hartu, tira! Abisatu? Kartak! Izena, jarri! Nerea ez, zuria.
erakutsi. Ideia, putz egin. Ideia, puxka kendu. Oh! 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 Puxka handia. Gorde. Ja, gorde. Erdian sartu. Nastu. Ideia. Animali bat. Oh. Ideia animalia sugea. Jokua txirulajo. Txururururu, txurururururu. Sugea karta. Bai. Karta. Sartu. Hemen jarri. Eta orain. Ideia. Txirulajo. Ideia. Zujo ni soinua. Ideia. Tapa bestela. Txirula. Ideia. Janaria. Otarteko. Ideia. Bromakoa. Ideia. Arratoia. Hiru vuelta. Bai, bi, hiru. Bai? Baz pare? Bai? Infartoa. Beroa. Hemen jarri. Ideia. Fraustasia. Karta. Puska. Fraustasia. Izena. Puska. Izena. Karta. Mucho. Txaloa. Pepillo, orainikan ikaratuta? Ez neska, sugezekin hori txiribitoni eman diot. Eta astakirten horrek bokadilloan ireitzi du. Ez darritzekoa, begira, Amazonian ere izugarri estimatzen dituzte sugeak eta gustura jaten dituzte ere, badakizu, kultura kontua. Kontxo, Josilontxo, bazkari buruz izketan ari garela, orain txegoratu naiz, peliperi bazkaltzeko ordua iritsi dela. Eta zer prestatu diozu? Gaur, ikatza saltxan.
gizajoa goseak amorratzen dago, ahoa zabalik dauka. Bai, baino lasai, oain txetorriko diata gure ikazkin partikularrak, sar daitezela! Hementxe ditugu! Bueno, iritsi da gure lehiakitaren unea, eta horretarako 4 lehiakide ditugu. Bakoitzak bere banastetan 12 ikatz busketa bildu ditu, eta orain gure geltokian hain divertigarria den ikatz jaurtiketaren lehiaketa antolatuko dugu. Horixe da, hasteko 2 finalerdi jokatuko ditugu, ondoren finala. Eta Peliperen hauan ikatz zati gehien sartzen dituena, gaur ministro izendatuko dugu. Ez, asko zure, lehendakari. Ez, Estatu Batuetako presidente. Ara. Bueno, 2 finalerdi esan duenez, Pepitxok, eta horretarako lehenengoa jokatuko dutenak hementxe ditu nire alboan, gorriz eta urdinez, baino ezagutu beharko ditugu, ezta? Nire eskubita dago nazin da? Enara. Ia, Enara, jokatzea aparte onera beste gauza batzutare etorri gaitezke, ezta? Adibidez saludatzea, norbait agurtu nahi duzu? Bai, nire lehenguzuei. Ia, bai, izenen bat da? Iker eta Leire. Beno, ondo agurtu eta gelitzen dira. Eta urdin ezin daukagu? Ainhoa. Ia, Ainhoa. Gaurko saria irabazten baduzu, non aprobetxatu nahi duzu? Adibidez, oporretara nora jutezera? Baina nesea. Nora? Rio Jaldea. Oso ondo, beno, ia, irabazten duzun eta hor aprobetxatuko duzun, ezta? Bai. Beno, suerte handia, eta orain bigarren semifinalekoak ezagutu beharko ditugu. Hori da, nerekin dauden gaztetxoek bigarren finalerdia jokatuko dute, eta nor dute menpeto gorriz? Asier, nondik? Uartetik, amezketako auzoa? Bai. Hori da, eta nor dut ezkerrean peto urdinez? Joseba, gustora Joseba? Bai. Ondo bazkalduta? Bai. Bai, azortuna duzuen, eta gu bagoaz atzera bigarren finalerdia jokatuko dugulako. Oso ondo! Etorri, zintzo. Guk lehenengo finalerdia jokatuko dugu azteko, eta horretarako Ainhoaren txanda da. Ainhoa, hartu zure lekua, eta nahi duzunean! Eta orain ikus dezagun, Enarak zenbat sartzen dituen. Enara, hartu zure lekua eta nahi duzunean. Sartu ditu, eta Enarak 6, beraz gure lehenengo finalista Enara da. Zaudete hor momentu baten, bankuan itxointzazue, bigarren semifinala egin behar duguta. Bigarren semifinala jokatuko den ikazkinak hemen dituzu. Beno, Joseba eta Asier. Josebarekin hasiko gara, ezta Joseba? Prest zaude? Hartu zure lekua eta nahi duzunean. Eta orain, Asierrek ikus dezagun Josebari irabazten dion edo galtzen duen. Nahi duzunean. Eta Josebak baita ere 4, beraz berdinketa daukagu. Horretarako Pepe Jonrengana joa behar dugu, berak esango baitugu zeinek irabaziko duen. Gorri ala urdin!
Urdin! Oso ondo! Beraz, Josebak irabazi du, bera izango da gure bigarren finalista. Beno ba, guazen denak hemen txukun jartzea, etorri zain da? Oso ondo. Beno, lehenengo semifinalean, Enarak irabazi du, beraz, bera izango da gure lehenengo finalista. Hori da, eta ikusi duzue bigarren finalerdian berdinketa izun dugula, baina erruletak sortea Josebari eman dio, beraz, Tori Asier kamiseta dotore hau. Ainoarentzako ere beste kamiseta bat, eta gu ikas gehiagoren bila gatoz. Oraintxe bertan finalean gaude, hemen itxoin. Agur! Gazte, gogor entrenatzera! Aiza, txirrikote! Txiribitoni eta bioi esaldigu txantxat, triste, eta miserable bat eman behar? Belas. Sentitzen diot Mirri, baina edari hau garesti egia da. Zuek txirrikolarekin konformatu beharko duzue. Ark izan atxiribiton putrea, sekena, xurra, xikoitza, ganestia dela, zer daba, kolonia. Ez, Mirri. Mirri, txiribiton, edari hau isotonikoa da. Isotonikoa. Munduko kirolaririk ospetsuenak onenek edaten dutena, beti forma puntu-puntuan, sasoi honean egoteko. Entzuna du txiribiton, gure txirrikoteko orain, edari pisotonikoak hartzen diti. Mirri eta txiribiton, entzun ondo, begira, zuek alferrontzi ursa besterik ezarete. Nagiak egitea duzue zuen ofizio, afizio eta bokazio bakarra. Ni berriz desberdina naiz, nire burua ondo zaintzen dut, nik osasunari garrantzia ematen diot, garrantzia handia ematen diot, eta horren poderioz nago beti puntxu-puntxuan, sasoi ezin hobean. Ikusi. Entzun ondo, txirri, metro eta 80 zentimetro, altua, gihartsua, egundoko atleta zara, segi horrela motel. Opinaz! Neuk ere proba egin egiak. Egin. ¡Atenzione! ¡Atenzione! Mirri, metro eta 50 zentimetro, txikia itxusia, ridikuloa egiten duzu behin eta berriro. Sorri batek, baina indar gutxiago daukazu txikito. Triste nago! Bai, txiribiton. Ai, ama. Apenas. Mirri eta txiribiton. Esan dizuet, norberak bere burua zaindu behar duela. Beraz, kirolaren bat egitea komeniko litzaizuek ez zue bioi? Txibitonek eta biok kirol ugari egiten diagu, Igandero elkartzen gaituk jokatzeko. Partxizian, noski. Kirol serio batetaz harin nintzen, Ara, futbol partiduak jokaltzitazkegu, ze iruditzen? Zea, gure taldek egiten duten era berean? Bai. Ara zui, txibiton. Nire ere isugarri gustatzen zait, Isugarri gustatzen zait. Gure taldea zelai gainean ikusten ditudanean, hausart jokatzen, Batez ere, irabazten dutenean. Gure taldeak! Osasuna eta Alavés, Reala eta Atletik, Euskal talde guztiak, Aupa
Aupatuko ditut nik. Osasuna eta Alavés, Reala eta Atletik. Euskal talde guztiak. Aupatuko ditut nik. Osasuna, Alavés, Reala, Atletik. Osasuna, Alavés, Reala, Atletik. gure aurrelari bizkorrak. Baloiaren atzetik. Eskerreko sartu du. Bizutoinen artetik. Gure aurrelari bizkorrak. Baloiaren atzetik. Eskerreko sartu du. Bizutoinen artetik. Osasuna, Alavés, Reala, Atletik. Osasuna, Alavés, Reala, Atletik. partida hasi da eta Gustatu zaigulako. prestak gaitezen deno. Olatuetarako. Partida hasi da eta Gustatu zaigulako. prestak gaitezen deno. Olatuetarako. Osasuna, Alavés, Reala, Atletik. Osasuna, Alavés, Reala, Atletik. Osasuna eta Alavés, Reala eta Atletik. Euskal talde guztiak. Aupatuko ditut nik. Osasuna eta Alavés, Reala eta Atletik. Euskal talde guztiak. Aupatuko ditut nik. Ai, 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 ai. Albiste txar bat daukat, Veronika. Ez dakit bi hauen artean ikat pusketa bat berare sartuko te duten. Beno, zaude isili, baietz 12 gutxinez 6 sartu. Zail ikusten dut nik, ez dut uste. Beno, zaude isili, oraintxe bertan erakutsiko dizute oso oker zabiltzala. Hementxe dazkagu, Joseba Urdinez eta Enara Gorriz. Guazen denon artean deitzea Peliperi, bai? Ia ba, 1, 2 eta 3. Felipe! Felipe! Hementxe dago Felipe! Eta gu, finalarekin hasiko gara. Horretarako Enara prest daukagu. Enara animo, Gogor, indarrarekin eta punteriakin batez ere. Hartu zure lekua eta nahi dezunean. Bat! Bi! Hiru! Lau! Bost! Sei! Zazpi! Zortzi! Oso, oso, Enara, ez bidea gora. Enara, 12 sartu ditu, hori oso ondo dago, zaila izango da Joseba garaitzea, ez da? Joseba, animo, Aupa, hartu zure Joseba. lekua eta 8 baino gehiago sartu behar dituzu garai izateko, nahi dezunean. Bat! Bi! Hiru! Oso ondo, Joseba! Tira ba, Josebak 3 sartu ditu, eta Enarak berriz 8. Beraz, gaurko finalista eta irabazlea Enara da! Horretarako, gaur oparia dauzkagu. Beraz, sar daitezela opariak, orantxe ikusi nahi dituguta. Txirrinda polillau, Enara zuretzako. Zorionak, Badakizue, hemen ez dugula inorro pariri gabe uzten eta Josebarentzako motxila paregabeko hau daukagu. Aupa, Joseba! Beno, ba, hurrengo egunera arte, gu berriro hementxe egongo gea. Gera arte, Agur! Agur!
Lehiaketa konpetizioa garaipena! Astear daude, Atenaseko Joko Olimpikoetako hautaketa proba! Hip-hop, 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 hip-hop! Euskadiko taldea antolatu behar dut. Talde garaiezina izango da. Golkoa dominez beteta ekarriko dugu. Hip-hop, hip-hop, hip-hop! Nor izango da taldeko kapitaina? Zeu? Edo zeu? Edo zeu? Edo zeu? Hey! Hip-hop, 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 hip-hop! Hip-hop, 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 hip! Hip! Hai! Hip-hop! Ai! Goena txoren harritzarrak. Kiltzurrunak apurtu ditut. Ez dut berriro kirolik egingo. Ni hautatzailea naizta. Jacinto kirolmendi handia. Voluntariorik? Balago voluntariorik? Jacinto, urrezko dominak ala diamantezkoak nahi dituzu, nolakoak? Azaldu dira lehendabiziko kirolariak. Zein da zure izena eta ze kirol egiten duzu, gazte? Txirri naiz eta igerilaririk onena naiz, jauna! Ze modalitatean? Etxeko bainuentzian buzeatzen, jauna! Baina, hori ez da Joko Olimpikoa. Hori jolasa da. Eta zu, gazte, izena eta kirola. Supermerri naiz, jauna! Ze kategoriatan? Arkuarekin munduko onena, senyora! Eta zu, morrosko? Pisu jaurtitzailea, harri jasotzailea, sumoko txapelduna? Hori egia da, errekor guztiak apurtu ditu 300 kilotako txuletak jaten. Jauna! Beno, tira. Kirol berezi txamarrak egiten dituzu, baina... Atenasera, joan nahi dugu! Atenasera, joan nahi dugu! Bai, Atenasera bai. Baina ni izango naiz talde honen kapitaina, noski. Jauna! Azterketa serioa egin barko dizuet. Hasteko, arropa egokia jantzi barko dituzue. Hala uste doni, bai. Hip-hop, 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 hip-hop. Kukua kuku, momo hortzaude? Kaixo, Galaxi. Kaixo, nausi, banuen zure ahotsa entzuteko gogoa. Zer moduz bidaia? Egin dituzu lehenengo harremanak? Bai, arazotxo batzuk izan ditut, baina hasi naiz lanean. Kukuak izan duen espoirik onena izango naiz, ikusiko duzu. Zer aurkitu duzu oraingoz? Lurtarrei asko inporta zaizkien papertxo batzuk aurkitu ditut. Edo zer egiteko kapaz dira papertxo horiek lortzeko. Eta zertarako erabiltzen dituzte? Gauz askoetarako erabiltzen dituzte, egon pixka bat. Adibidez? Mukiak entzeko. Eta? Eta? Konfetiak egiteko ere bai. Zer gehiago? Adibidez, hegazkinak egiteko. Beste bat? Eta nola deitzen diete papertxo horiei? Egon pixka bat begiratu egingo dute. 500 euro. Euroak, nausi! Euroak. Bai. Galaxi, uste dut oker zabiltzara. Bai. Beno, interneteko instrukzio liburua begiratuko dut, bada ezpada ere, egon lasai.
muxurra dugu, aita traperua. Tokortera daukagu, aspaldi ustua. Oi, oi, ai, aspaldi ustua. Lehenpesteten sasoien, hobezen durua. Lehenpesteten sasoien, hobezen durua. Orengo txamponak du, izena eurua. Oi, oi, ai, izena eurua. Horrexek bihurtzen du, jendea erua. Gora kukua eta kukurru kukua. Ikusten nauzi, arrazoia zen nuen. Bai, euroak ez dute balio mukiak entzeko. Asko jota mukizapiak erosteko, bai. Oraindik asko ikasi behar duzu. Bai, nauzi, bai, lanean jarraituko dutu. Laster izango duzu nire berri. Agur, Galaxy. Jaun Anderea, zuen aurrean, Greziako Joko Olimpikoetan parte hartuko duen Euskal Taldeko parteide. Horrela, lortuko dugun gauza bakarra, mundu guztia guri barre egitea izango da. Ez importa da, Barri egitea esan da osasungarria, Baiet. Mirri eta Txiribiton. Gure entrenatzaile jaun txitgorenak da Joko Olimpiko ez gara joango jenderi barra eginen aztea dominak irabaztera. Txirri, zertan zabiltza? Zu ere ergeltzen hasita zaude edo? Ez jauna, ez da gehiago gertatuko. Jauna! Badakit, ez dela gehiago gertatuko, ez. Eta horregatik hartu dudan erabakia. Txirri, Euskadiko taldeko kapitaina, zeu izango zara! Paxinto, zer egingo dugu orduan? Monagilloarena? Agurtzen ez dakitenek ezin dute kapitaina izan. Hala ere, zeuek egingo duzuen lana ere, erabakita dago. Oso lan garrantzitsua izango da. Horratzean arkituko dituzue lan horiek egiteko beharko dituzuen tresna guztiak. Txiribiton, jopelaz, zerra, freskagarri jaurtiketan parte hartzeko. Ni oiutan hau bestela, ez da lehen da bizi edan eta gero botan, baina tira, iko laban nahi baduk, eba. Geldi hora torrentea, edari horiek ez dira jaurtitzeko. Txirri, gure kapitainak edateko baizik. Bai. Badaki zer diren. Edari iso tontikoak, zirbizarako tontotxoak edateko mugukoak. Isotonikoak, Mirri. Eta gainera, izango haiz, nik behar ditudan edadriak alde batetik bestera eramango dituana. Izango haiz, Txirriren botileroa. Ez, Txirriton, nik ere ezin duko nelakorik edan. Edari horiek kapitainarentzat dira, alegia, niretzat. Goenatxoren harritzarrak! Zer moduz, Txirri, ondo zaude morrosko? Bai, primeran. Tira, noiz hasiko ongera entrenatzen, jauna! Nire, beri hasiko naiz entrenatzen, ikusiko duzue.
Urrezko domina Mirrientzat izango da, bandera jaurtiketan. Mirri, baina... Nok jarri du lurre, Zene zegoen? Baina, zera egin du motel. Jabalina jaurtik eta pertiga jauzia zera egin du. Mirri, ordezkoen aulkian eseri barko zaitut. Asko jota, ez dakit, bandera eramatea izango da zure ardura. Erabakita dago. Txiribiton botillero izango da. Eta Mirri, abanderatua. Ez, eta ez. Nik kirolari handia naiz, txapeldun handia, Ez, abanderatua nien naiz kantinera. Ondo, Txiribiton, ondo, ik bai daukala talde espiritua, Txiribiton. Primeran! Baina, geldi hor! Gure kapitaina lesionatuko duzue! Aralarreko basauntza, baino zakarragoa zarete. Jacinto. Pentsa izazu ondo mesedez, Txirri gure kapitaina baldin bada, erdikuloa egingo dugu. Mirri. Erdikuloa ez, erridikuloa. Ikusten, berak ere aitortzen du, Erdikuloa egingo dugu. Hoize. Nik ez dut erridikulorik egingo, ni benetan sasoian nagolako. Punta-puntako sasoian nagolako, indartsu eta bikain. Begira. Begira zenolako indarra, Gure kapitaina lesionatuta dago. Ez, primeran nago, Jacinto. Primeran, inoiz naiz sasoi hobean egon, jauna! Bada ezpada proba berri bat egin barko dugu, Txirri. Ni ziur egon nahi dut Greziara joan aurretik. Tira. Uztaien proba egingo dugu. Horixe baiet. Txiribiton, zoaz bai. Uztaien tramankulo hori ekartzea. Uztaiekin jakingo dugu, nor dagoen sasoi hobean. Tira. Konforme, Txiribiton izango da lehendabizikoa. Tira. Eta ni azkena. Tira, niri bosta etxola, ni azkena ez izatea. Ziur nago, Mirri eta Txiribitonek baino askozaz ere ariketa hobeagoa egingo dudala. Dudarik ez. Ea, Txiribiton! Txiribiton, barkatuko didazu, baina uste dut etzarela gure kapitaina izango. Tramankulu guztia txikituko dituzu, zure pixuarekin. Txiribiton, tramankulua oso ondo zebilek. Begira, nik nola egiten dudan. Wow! Primeran zebilek, Txiribiton. Beste aldera ingo diat. Ea. Wow! Ondo dago, Txirri, baina hobetu daiteke. Bai, baina euli mandoren batek ipurdia ziztetu dit, jauna. Tira, baina hala ere ziur nago, Mirrik ez duela ez ni baino ariketa hobeagoa egingo. Por cierto, non dago Mirri? Mirri? Hemen naiz, konzentratzen ari naiz. Non? Non dago gure fantasma? Jacinto! Bai. Zer, noiz hasiko naiz? Nahi duzunean, aurrera! 1, 2 eta 3!
Nabaritu zaizue, mutilak. Eskerrak proba egin dugun. Mirri, txirri, baino askoz ere egokiagoa da kapitaina izateko. Ez alda egia? Bai, akaso mirri txirri baino egokiagoa da kapitaina izateko, baina ez alduzu ez zerbait arraroa nabaritu? Ez altzen mirri txikiegia, beine baino txikiagoa, Txikia, beti esatu zuen txikia naizela, txikia naizela, oize, txikia naiz, txikia, baina harina, gora mirri! Itzela, txikito! Nahikoa ikusi dugu! Begira ze aurkitu dudan nik orratzean. Begira. Txirri, usain txarra zeugatek. Bota zakarretara. Hau ez da zakarretara botatzeko, begira. Hemen azalduko dizuet denon aurrean, orratzean ikusi dugun hori, erdia mirri zela. Baina beste erdia etzen mirri. Iruzur galanta egin diguzu, mirri. Iruzurra erdia bakarrik, Hemendik beda bai, baina hemendik gora dena benetakoa zen, Ze erdita ze pitzerdi, mirri. Gezur borobila izan da hori. Eta jasinto gauza bat esango dizut. Mirri goiti bera engainatu egin gaituen, ez? Ez du merezi joku olimpikoetara joaterik, jauna! Arrazoi duzu, jauna! Mirri ez da gure kapitaina izango. Baina beste gauza bat ere esango dizut. Ni ere ez naiz Greziara joango. Ilusio guztia zapustu dizkidazue. Dimititu egiten dut. Akabo fandangoa. Zu selezionatzaile. Babarrun jale joko olimpikoetan ere. Azkena geratuko zinatekete. Ikusten zer egin duan, mirri? Pelas, nik intentzio honez egin diat, Asmo honez, Euskal Herriko izena leku honean utzi nahi joko olimpikoetan eta horretarako behar-beharrezkoa zuan mirri batea. Begira, Euskal Herriaren izen ona joko olimpikoetan egon dadin, honena badakizu zer den, gu hirurok hemen geltokian gelditzea, eta gainera, barneko kamarotean zerratuta. Hori, konforme, txirbitu nahi dena. Olimpiadak, telebistan ikusiko itiago. Baina kontutxo bat, telebistan ikusiko itiago, baina zapina egiteko garaian, mandoaren kapitaina, Supermirri izango da! Atenaseko joko olimpikoak. Kirol topagunerik garrantzitsuena. Eta utatzailea nitaz aztu da. Ez da posible. Zutaz aztu, baina porro txiki bate baino itxura eskasagoa duztuta motel. Itxura eskasanik? Aizu, jakintzazu, alterofiliako txapeldun beldurgarria duzula zure begien aurrean. Bai? Oran txikusiko dugu ba. Ia, Pepillo, Popeye, erakutsi zure indarra, erakutsi. Horrela, berotu gabe? Beno, zuretzako 200 kilo hauntzaren putza izango dia, ezta? Zukala badiozu. Tira, Pepillo, utzi kirola eta kitxo munduko makinista onena izan bar duzu. Hartu txiribitua eta deitu Peliperi!
trulalai, trula, trulalai. Altza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Altza Felipe, trulalai, trula, trulalai. Eta giro, sopas en caldero, crían hijos gordos como mocordos. Aita periko, seme joaniko, zer daukagu afaltzeko. Aita periko, seme joaniko, zer daukagu afaltzeko. Asa olio, gozo-gozoa harto beroagaz jateko. Asa olio, gozo-gozoa harto beroagaz jateko. Aita periko, seme joaniko, zer daukagu afaltzeko. Aita periko, seme joaniko, zer daukagu afaltzeko. Asa olio, gozo-gozoa harto beroagaz jateko. Asa olio, gozo-gozoa harto beroagaz jateko. Altza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Altza Felipe, trulalai, trula, trulalai. Altza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Altza Felipe, trulalai.